Hemen, hemen. Maixo, Mariela, sagazti! Adela, idatorri, eh? Ez que pizkal notzia ematei. Ni tonta! Zemaz! Onda, onda, zemerko? Ez emozioa, eh? Hola, Jose Mari, galdera bat, argazki bat ingo aldezu gukin. Bai, gustora gainaz. Venga, Xavier, ingozu, argazki. Venga, jarri, jarri. Nik atera behar aldi. Bai, bai, torri, torri, torri. Ia, ba. Hemen. Bueno. Ia, nik aterako izuet, kurioso. Nik aterako izuet, kurioso. Zu ez lotxatu, zea. Ez que, haundie da, gizona, Xavier. Adela, ida. Ja? Venga, Xavier. Doktore. Ondo atean, nahi. Xavier, gauza bat, nahi esan diezu, 55 urte ikia zoatzela. Ikiarri ondo zare, eh? Ia, zaintzeko edadeare baukuzu arpegi eta eskuk eta hola. Eskuk, gara bat zartatu eta azkizu amazko zarrak. Bai. Zatuz gukin. Torri, torri, xeri. Zer hain behar diozua izonari? Torri, torri, lasai, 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 hemen. Bai, bai, bai. Zu ezei hemen gukin. Esita argun ezen. Bai, lasai. Amo ze hundi ezean, Jesus! Impresioa, ikizu, batizu. Impresioa. A ber, txoin, eh? Ia, 2 metroko izona, alako atzaparrak inda. 2 metro, erraskua. Bitziki, guzti, bai nahi. Bitziki erabili beharren, hausia erabiliko, eto beto. Jesus, zu, hola, burua apoliatu, hola zen. Atzian, atzian. Relajau, hola zin, relajau eta, bale? Sekula egin aldi, alako gauzai, Josemai, eskutan da. Ez, horrego gauzik, ostia. Zizu baina egin? Ez, ez. Bida, hau jartze omen da, Josemari, hola zin, benin relajatzeko. Pepinilloa, eh? Ozeno. Ona, ona, pepinilloa, super ona. Josemari, zuri zekla ezetako emakume gustatzen zaizkizu? Ez, dena igual, nahi. Dena? Nire bai! Bai, bai. Nire bai, Elisabete! Pizka bai! Zu ez zerran eskaldra besa, eh? Bueno, amak izati rara xamarra nahizela. Ligatzeko, zena iago zu, loreak edo bomboiak? Bomboianik. Bomboian nahiago? Bai. Josemari! Bombon! Zuri ze, ze edade iruitzi zaizu aproposa ezkontzeko? Ba, oite iru bat urte. Oita zen bat? Oita iru bat urte. Ama, pizkat pasa hori naz. Pasta bingia, pizkat hori naz. Igual da. Ta familia okitzako hor du? Ba, familia hori behar du, ja, oita boste, oita zeiako, ja. Oso gaizki gabitz. Ba, indarri nire du. Oso gaizki. Gaizki gabitz. Era bat. Atzea tuptea bat duzi. Intentzioa jartzen dio, Jose Mari, baina atzea, pizkat. Ba, dema aldein, dema aldein, eh? Bai, pizkat, nio, igual da, ni maitasun handikin nahi naiz. Usta ez haude. Iki harri, ja. Bai. Hau egon litzak, hemen, bihar arte. Bai, bai. Ez zuz, ilia zikindu izut, igual da. Bai, lasa, lasa. Zuzea ikona klase izango zineke, hola, pagata goxok ikematitu na, o umea karrotxon da bilen na, o... Bai, pagata hona matitu na, nik. Ai, ez que hau partidu hona da, Elisabete. Baizu pelukeria juten zea? Kolorea izurea da? Bai, bai, bai. Edo tintea. Ez ez daunea koloria. Bai, zauro. Hau, hau rubi beti. Zanda, zea, higeldoko rubio. Bai, bai. Aizu, zuk telebiztaik ikuste aldezo? Bai, gutxi. Asko ez dut ikusten garbi zamehar bada. Ta ze ikustezu, nik Tele5 ikustet. Bai, nire izu, zase. Beti Tele5 ikusteko. Bai, ikuste aldezu bizeberza. Bai, bai. Bai, jarra da, eh? Jarra, jarra. Nire laune die danak. Abai, eh? Bai, Elisabeten laune dare hor. Bai, danak. Bizeberza, zer da di? Mujeres y hombres y viceversa. Nik deitu nun, baino atzien hartu. Ez, takizatik, eh? Ez. Ez dakizatik. Biziberza izan niken banik, ni mujer ni hombre, pero... Aizu, Josemai. Bai, bota. Aizkoran neska gutxi biltzeie. Hoi zeatio da? Azteia, baina azpertiteia, ni iztakit. Baina zeatik. Ez dituzu ondo tratatzen, oze pasatzea hor? Ba, tratatu, ni aldatzen ondo tratatzen, baina nekatuteia, nekatu. Azos. Bai, ez dakit. Aizu, zu itxason bainatze omentzea. Bai. Eunero. Gaur izene bai, bai. Abazu! Xabier korrika ikia, junda, zu itxaso. Ikiarri zan, ozeat, engaldira bat inaizu bino, ez bat zu erantzuna lazai ezan, eh? Bai, bai, bota. Zu nola bainatzezea, traje bainoakien hon, larro bitxik. Bai, ama ginda bezala. Larro bitxik! Bai, ega. Eta nun bainatzezea. Bai, itxaso bastarre, harkitzen atzien. Nuzi bastarretan jakin nahi den. Bai. Eh? Bai, horre, itxaso, itxaso. Elaida, bale, nahiko egia lasaituko. Egildeko arkaitzartean, esako izonek non... Bale, emozioa uikentzea. Bale. Aizu, oporreta... Zer da? Zorioneza! Gaurte askotarako zorionak! Belarritik tiratzea zorionak hausia!
larumatea. Larumatea, berroita amabos urte, hola maestri. Ez itxokten egitzali, hola. Frasita. Hola, hostia. Hola, putxin markoe. Venga, venga, va. Kuriosua, txokolatezko enborra da izkoa da. Eikusti aldek, txokolatezko aizkoa da. Bai mote. Erre, eh? Ki erre llegam? Eta idiri kolonia emateko da, hemen daka. Karri aldeko. Onda, onda. Euskarri asko. Idi jeik. Proteina gara. Hostia, bukera, ni bukera, ni bestia da. Hostia. Euskarri asko. Gier, ja, gier. Bona, pusta hona, otea, neska egite, bai? Bai, bai. Ezke herri guztua. Bai, aspaldi. Nire bai, angel nerviosa jarri maizu. Gora gara bizketek. Eze mai, neskak nerviosa, adola? Bai. Piskat. Normala, normala, alako gizonek ezpaitu. Tegu ezagutu. Platerak eta partitu berkotxu, o ez da zuen lana? Bueno, mehantzako galima da. Bueno, bai. Bolo, bai. Aizue, Josemari, Olasa Asti orain irazuren aurkako apustu izango du, baina lehengo igandean eurra atera zuen. Eta gaur gure gana etorri da eta eskertzen diogu. Josemari, eutxi goiari, eh? Hor izango naz. Ondo izan. Bai, eutxi goiari.